ezaki zegertatze urteetan 20 urte darama egunero galdezka hitza bete baduzu agertuko dira nire edo hertzik agertuko dira nire ate ondoan guztiak batera zure maitasun gutuna behin galdutako gutuna Nabilorain, kasun apurban Posta zantxukunetan, postontzietan barrena Zorionekoa da, jo baten truke Beste inoritan zen, ibili behar duena Hitza bete baduzu, agertuko dira Nire edo hetzik agertuko dira nire ate ondoan guztiak batera zure maitasun gutuna behin galdutako gutuna Galdutako gutuna zure maitasun gutuna behin galdutako gutuna Bideak behar dira, maitasun galduentzako